Egunon. Egunon. Nor zaren esango diguzu mesedez? Ni naiz Joseba Kener Borraz. Nun jaio zinen eta zein urtetan? Ni jaio nintzen 1953an Algeciras, Cadizeko Algeciras herrian. Baina gero Gasteizera edo joan zinen bizizatera. Lehenengo urtebetetzea ospatu nuen ja Gasteizen. Nire aita, gerra amaitu zenean, ejerzituan gelditu zen. Arrazoi batzuengatik, beste batzuen artean, familiaren enpresa deseginda zegoelako, eta justo, ni jaio nintzen urtera arte, gelditu zen ejerzituan. Gero, ja itxi zuen ejerzituak ni jaio nintzen urtien, eta ja familiaren enpresa berriz martxan zegoenez sartu zen. Eta hori izan zen bere hori bidea hortik aurrera.